baizik ez da. Ta goizero eta gauero milaka asmatzen dira. Ez dizut nik erranen arazorik ez denik, baina gehienek badute atera biderik. Azkenean galdera ez da nola egin, baizik eta zergaitik ez dugu egiten. Gaitu trabatzen, gaitu elkartzen, gaitu zatitzen, guren interesa da, zein da gure beldurra, zu noiz hasten zira, gu noiz hasten gira, laparrez betea da, bidezka berria, akatxez josia, bihotzaren mintza, hautatzeko tenor.